2001 urtean, irailaren 6an, Guardia Zibilak atxilotu ninduen, nire gurasoen etxean bizi nintzen, 23 urte neuzkan, eta goizeko 5etan edo zarata batzuk entzun nituen, ez? Altzatu nintzen, eta pasillora joan, eta nire gurasoak eztabaidaka zeuden Guardia Zibil batzuekin, ez? Kasko eta kristona metralleta handiarekin, eta hurbildu nintzaien berehala, eta galdetu ziaten, unai romano nintzen, eta esan nien baietz. Eta orduan bazan ziaten, atxilotua nengoela, erakunde armatorekin laguntzeagatikan atxilotua nengoela, eta inkomunikatua nengoela. Eta hori izan zen justo, 2001 urteko irailaren 6an. Saiatu nahi zahazten, baina hor daukat, oso sartuta daukat, eta orduan gogoratzen naiz, oso ondo gogoratzen dut gertatutako guztia egun horietan, eta etxean izan zen dena miatu zuten, ez? Begiratu zuten argazkiak, paperak, argazkita zenbakiak eta idatziak zeuden leku guztiak dena hartu zuten, ez? Mahai gainean jarri, eta ni esaten nien, hau ez dela nirea, baizik eta nire zenitartekoena zela, eta ez hartzeko nire familiakoen gauzak, eta berei bosta sola, eta dena hartzen zuten, mahai gainean jarri, eta hori eraman zuten, ez? Gero handikan, 4-5 orduko miaketa eta gero, eraman ninduten Gasteizko Guardia Zibilen kuartelera, ez? Han, paretanetik kontra jarri ninduten, eta nik arazoan euskan arnaz hartzeko, ez? Etxetikan jaizte askotan, jarriteaten jertzea, eta etziaten ikusten uzten, eta ni saiatu nintzen paretaren kontra nengoen momentu horretan, jertzea kentzen, eta Guardia Zibil bat neuken atzean, eta esan zian, que no tenía ni derecho ni a respirar, ez? Así que geldi egoteko, eta handikan furgoi handi batetan sartu, handikan ordu batzutara, eta Madrilerako bidean. Neukan ideia orokor bat ezan genezake, zer zen inkomunikazioa, baina bidean ere ez nuen kolperi jaso, eta uste nuen zorionekoa nintzenani, eta sortea izango nuela, eta ez nuela jasango, ez? Baina gero Madrilera izte askotan dena aldatu zen, eta dena okertu zen. Furgoian ni nengoen bakarrik, ziegaitzi bat zen, ez nuen ezer ikusten, eta Guardia Zibila sartu zitzaidan, eta galdetu ziaten, zergatik uste nuen atxinontu nindutela, eta nik esan nien, aurreko egunetan, ezagunan euskan pertsonaren bat edo atxilotu zutelako, horregatik uste nuela atxilotu nindutela ni, eta berak gomendatzen zian, ondo portatu zirela orain arte nirekin, eta gomendatzen zian, kolaboratzeko Guardia Zibilakin. Orain arte oso ondo portatu zirela nirekin, kolaboratzeko. Hor utzi nindu berriro bakarrik, eta Madrilera hitz ginen. Eta Madrila sartze askotan, jarraitzen nuen ikusi gabe, eta pasillo antzeko bat egin zidaten, eta ahots pilo bat, eta gomendatu zizkiaten hiruzpalau gauza, ez? Beraiei beti kasu egiteko, Guardia Zibilari kasu egiteko, begiak itxita mantentzeko denbora guztian, eta elkartzen baldin nintzen beste atxiloturen batekin beti bera begiratzeko, ez? Eta batez ere garrantzitsuna beraiei kasu egiteko, ez? Eskaira batzuetatik bera jaitzen ninduten, eta ziega batetara sartu ninduten. Hor ziegan paretaren kontra, eta hasi ziren interrogatorioak. Hasieratik begiak estalita, bai pasamontainaz, bai antifaz batzuekin, eta ez nuen ezen ikusi, eta hasieratik ez nuen ezen eta inor ikusi. Eta interrogatorioak hasi ziren, galdezka, ea nor ezagutzen nuen, zer egin nuen, ea gaztetzean norekin ibiltzen nintzen, ea aldezarrean norekin poteatzen nuen, tabernarien izenak, ikastolako gauzak, aldezarra, dena jakin nahi zuten, eta hasi ziren hor galdezka, eta gustatzen ez zitzaienean erantzuna, kolpe bat jasotzen nuen. Beraiek lehenengo nik uste nire iritziz, lehenengo nahi zutena da informazio atera, ez? Zerbait baldin bazenekien, informazio hori ateratzea, ez? Eta ja kontuatzen zenean, etzenekiela deus ere edo informaziorik etzen eukala, barduan izorratzen zuten, ez zutena, ez? Militante bezala edo ikusten zituzten, eta orduan izorratzea, pertsona hori deusestatzea eta alik eta txikiena egitea, ez? Eta, torturaren bitarten lortzen zuten, txiki egiten zinen, nahiz eta indarra gordeo saiatu indarra gordetzen, baina,
egoera horietan leher eginda zaude, guztiz lehertuta zaude, así que kolpeak batez ere atzekaldean izan ziren, eta galdera kolpea zen, ez? Galdera erantzuna ez fazitzaien gustatzen kolpea jasaten dituen. Hasi ziren interrogatorio gehiago gertatzen, joaten nintzen ziegara, bueltatu interrogatoriora, eta kolpe gehiago, eta intentsitatea igotzen, ez? Eta hasi ziren mehatxatzen, boltsa jarriko ziatela, plastikozko boltsa bat buruan, tal, eta azkenean jarri ziaten, lepo ondoan izten ziaten, eta arnaza kontsumitzen nuenean, esaten ziaten pareta ikutzeko. Eta duan, ja larri nenbilenean, pareta ikutzen nuen, eta eskatzen ziaten, eta berriro golpeak, poltsa, nahazen zuten, eta intentsitate gehiago. Egon zen ere momentu bat, eskairetatik gora igo nindutena, eta batean, kuarto batetan usten haute, emakume bat ikusten dut, eta medika forentzea zen. Zen Leonor Ladron de Guevara, ez? Zeri arazten dit, eta galdetzen dit zer moduz, arazonen bat baldin badaukat, osasun aldetikan, eta betetzen zituen bere gauzatxoak, eta galdetu zen zer moduz, eta hasieran nintzen fido berataz gehiagi, baina gero azkenean ezin nintzen kontatzen, ez? Jasandako tratuaz, eta berak jartzen zen iratzean, ezartzen zen, eseritan nengoen, eta begiratzen zian gainetikan, eta no veo nada aparente, ez daukazu ezer horrela, lehenengo biztan ez daukazu ezer, ez dakit arraroa, ez, harrituta bezala, ez daukazu inolako markarik, eta ez daukazu. Ez ninduen biluztu, ez ezer bakarrik aurpegian begiratu zian, eta jakin dezazula, egunero torriko naizela, eta egunero bizita bat egingo dugula, bale, eta harrituta ere, ez dakit zerbait gehiago, hor utzi ninduen, eta handikan gutxira, Guardia Zibilengana berriro, interrogatoriora, eta ero bat etorri zitzaren esan ez, sekila zer erantzun nion mediku forentziari, ez gehiago kontatzeko, que me iba a enterar a partir de entonces, que tal, que cual, eta golpeak areta gorrago, areta intentsoago, eta elektrodoekin ere, hasi ziren mehatxatzen, elektrodoak jarriko dizkizugula, jartzen zidaten txisporrote antzeko bat belarri ondoetan, eta, kriston beldurra, ez? Jarri zizkidaten belarrietan, elektrodoak, potroetan, zakilean, eta hor nahazten zuten. Boltsa, elektrodoak, kolpeak, ascensoreare, deitzen zioten gora eta bera, eta dena nahazten zuten, ez? Gauza bat gero bestea, galdera, hau egin duzu, hau ezagutzen duzu, honekin egon zara, ez dakiz zer egin duzun, tal. Eta erantzunak ez zitzaizkenean gastatzen, golpe gehiago. Hori ere nahazten zuten, fisikoekin, ascensorea gora eta bera, eta orduan leher eginda bukatu nuen. Superbibentzia ateratzen zaizu, ez? Nola doala, jarraitzen duzu aguantatzen, urrengo interrogatorioa aguantatzen, eta eta bera jaitzi behar zara berriro, eta deskantzatzen usten dizutut, eta berriro gora, eta orduan izan zen, ateratzen zaizu hor zerbait, interrogatorio hau gainditu behar duzu, edo pasatu behar duzu, edo ez sinatu beraien nahi dutena, eta orduan, joaten nintzen, 5 minutuka, edo 10 minutuka, edo ordu erdiro joaten nintzen, hori zen nire, ezin duzu pentsa, ennekien zer gertatuko zen egia zen. Ennekien zer gertatuko zen handikan 10 minutura ere ez. Orduan, momentuan joaten zara, aurrera egiten alduzu moduan, edo kolpeak alik eta hobeto eramaten, baina, intentsitatea ere handitzen joan zen. Hasierako kolpeak gogorrak ziren, baina gauekoak, lehenengo biziteta gero kriston hostiak ziren. Eta kolpearekin oreka galtzen nuen, eta orduan saiatzen nintzen, ezin nuen plana handirik egin. Enekien zer gertatuko zen ere. Orduan saiatzen nintzen moduan, aguantatu nuen, eta ahal nuen guztia aguantatu nuen, así que. Hasieran fisikoki desgastatu ninduten, eta fisikoki gaizki nengoenean, hasi ziren bigarren partearekin esan genezake, psikologikoarekin ari zirela sartzen, Hasieran neska lagun atxilotuko zutela, anaiak atxilotuko zituztela, eta ama ere atxilotuko zutela, esan zidaten, ez? Eta amarekin zerbait somatuko zuten, edo ama etxean saiatu zen denbora guztian bezarkatzen, eta tentsio uneak egon ziren. Eta nik ustea amarenean ikusi zuten zerbait hor, sentimenturen bat atera zitzaidala edo zerbait, eta hortikan jo zuten amarekin.
ama atxilotu zutela, tal, ama Gasteiz ondoko urtegi batetara eramaten ari zirela, eta ama torturatzen ari zirela, eta horrekin ibili ziren, ez? Ni ja fisikoki larrekin da nengoen, aulki batetan esarin ninduten, eta hor neukaten, historia kontatzen, antzeko bat egin zuten, nire atzekaldean zeuden ez dakitzen bat pertsona, eta nik ez nuen ez ikusten, hor zeuden, hitz egiten, tal kual, eta batean bateko ju bat bota zuen, dena izilarazi, eta orduan, berain artean, ostra, zegorra bernork esaten dio, nola zango dio guntan, eta bildu zitzaidan bat atzetikan, eta esan zian hori, ama hil egintzela, ez? Torturaren ondorioz edo urtegiaren egindako torturen inguruan, ondorioz hil egintzela. Hor utzi ninduten, jaz ninduten gehiago jo, ninduten gehiago kolpatu, eta hori itzu ninduten buruarekin bueltaka, ez? Nire pentsamenduekin, eta Gasteizen hildako bat egon zen, eta nahi zuten jakin nork egin zuen. Nahi zuten jakin zein taldek, zein pertsonek, edo zein emakumeeko zein gizonek hartu zuten parte hilketa horretan, ez? Eta horren inguruan denbora guztian. Eta horren inguruan. Eta bomba nork egin zuen, eta penduloa nork egin zuen, eta pegatina nork egin zuen, eta pegatina nork kendu zuen, eta pegatina ez pendulo, ez bomba, ez ezer ez nekien. Baina pegatinaren inguruan, ehundaka hostia eman zizkidaten. Eta pegatina zukendu duzu, eta zukendu duzu pegatina, eta nekien, eta oiuka, eta menga nik ez tekendu, eta ez dakit ze pegatina den, eta hau pegatinaren ze hostia ez da, eta zan zidaten, ez? Pegatinarik, ez pendulorik, ez da erabiltzen, hori antxinako, estaban bazilando, tio. Jakin nahi zuten zerbait bazenekien, eta orduan hostia pilo bat, eta jaso nituen, beraiek jakin nahi zuten abertze, eta ni pegatina, ni pendulos, ni gaitaz, así que, eta kriston hostia, tio, el Tasio ese, zebor horrekin, sako. Basati nazena bera zen. Eta jartzen zitzaidan hemen, eta gogoratuko duzutan ni Tasio naiz, gaur ezagutuko gara, gaur gaupean ezagutuko du gara, tal, gogoratuko zara nitaz, tal. Eta zen ero bat, eta igual 880, así que. Eta euskaldun izenak, nahiz eta euskaldunak apostu gengo luke zirela, baina euskaldun izenekin antzerkia. Antzerkiaren beste nire euskalduna izela, eta Gasteiz ezagutzen dut, eta kontrola zeukaten, eragiten zidaten errepaso bat, ez? Galdezarreko tabernak, eta non ibiltzen zara, eta hemen, eta igual saltatzen nuen taberna bat, nahi gabe, eta tipoak, eta hau saltatu duzu, eta orduan, adierazten zizuten ere, kontrol pixkat bat zeukatela, ez? Egoera eta Gasteizi buruz, eta zekitela non ibiltzen nintzen, eta nor nintzen, eta markantzen zuten ere beraiek, ne? Karo, egoera zen zu hor erdian, eta galdera pilo bat. Eta batzutan aukeratu behar zenuen zein erantzun. Galdetzen ziaten bi pertsone batera, eta nor da zu laguna eta nor da zure neska laguna. Ez dakit, aukeratzen nuen bat erantzuteko. Orduan, galdera pilo bat, jende pilo bat hor, mareatzen, nahazten, eta Tasio ere bazegoen momentu bat, esan zidana, nahi aurpegia ikusi ere. Eta hain nago sartuta, hain nago kolaboratzaile, harrigarria da, baina torturatzen ari dira, eta zu ere kolaboratzen duzu nahi gabe, eta biluzten zara, eta jantzi, eta zeri, eta tal, eta altzatu, eta zensorea egin, eta berak esan zian, Tasio horrek esan zian, nahi banion, aurpegia ikusi, eta zenien, ez nuela nahi. Momentu horretan, pentsatu nuen, ez ziala ezer honik ekarriko tipo horren aurpegia ikustea, así que zenien ez. Ez dut uste guardia zibila askorik izango direnek, torturatzen ibiliko direnek. Hau ez da ero bat hor non kolpatzen zaituen eta informazioa ateratzen dizun hor kolpeka, ez? Hau oso ondo prestatua dago, profesionalak ez dakit diren, baina profesionalizatuta daudela bai, taldetxo bat dira, turnoak zeuden, batzuk atera, beste batzuk sartu, orduan hau ez da bosero, baizik eta talde bat da, prestatua daude eta informazioa nahi dute, orduan eta informazioa ateratzen dute. Aldutenean ateratzen dute, así que orduan oso prestatua dago. Ez da gauza, noizbenka gertatzen den gauza bat, baizik eta talde bat dira eta prestatuak honetarako, así que.
burua hasi zitzaidan puzten, goitikan bera, eta handitzen eta puzten, ez? Eta nabaritzen nuen kriston berotasuna, ez? Inflamazio handi bat bezala, eta ari zena jeizten. Eta nik begiekin saiatzen nintzen, begiak irekitzen, ikusteko, eta egon zen momentu bat dena aurpegi guztia puztuta neukana, eta begiak ezin ireki, eta hor geratu nintzen itzu, eta paretaren kontra, eta kriston erredurakin buru guztiak erre egiten zidan, eta erabaki nuen ezartzea, ez? Eta bueltaka, amarenarekin, eta pentsatzen urrengo interrogatorioa ezin izango nuela aguantatu, ez? Akatuko nindutela, edo horrela egonda burua puztuta ezin ikusi tal, eta pentsatzen nuen handikan atera behar nintzela, ez? Ez dakit nola, ospitalera edo, eta pentsatu nuen eskumuturrak zauritzea, ez? Ez nuen ez ikusten ere enekien nola egin. Eta orduan lehenengo azazkalekin saiatu nintzen, eta gero hortzekin oskabaren bat eman nion, eta enekien ere zenbat ze zauri egin dituen, eta ez nuen ez ikusten, odoletan ikusten nuen ere, nabaritzen nuen odoletan nire eskumuturrak, baina enekien zein puntzuru arte zauritu nintzen, ez? Eta egoera horretan egoela, eserita, odoletan, tal, burua puztuta eta ezin ikusita, batean, zigako milila edo ireki zuten, ez? Eta tipoak ikusi ninduen altzatzen, sustoa, ireki zuenean atea, zarata, hotza, nire erreakzioa izan zen altzatzea, ez? Eta tipoa arduan sartu zen, eta kriston hostia eman zian buruan, eta esan zian, unai, datela buelta, eta buelta eman nintzen, eta alde egin zuen. Handikan minutu erdira, etorri zen beste bat, unai, datela buelta, eta buelta eman nintzen, eta horrela pasatu zinen, 6 o 7 o 8, Guardia Zibil, jokaldi berdinak, ez, unai, datela buelta, tal. Imaginatzen dut, ordura arte ez zirela konturatu nola nengoen, eta orain batean ikusi zuten burua puztuta neukala, eta orduan azkenengoak esan zian, que me sentara. Sientate unai, eta eseri nintzen. Eta handikan ez dakitzen denborara, etorri zen beste bat, eta menga. Altzatu ninduen, eta vamos. Eta, ni uste nuen berriro interrogatorioa nindoala. Karo, esaten, honetan akabo. Eta igo ninduen eskairetatik gora, eta mediku forentziaren kuartora berriro sartu ninduten. Igoratzen dut, lehenengo bizitan, geratu nintzela maleta handi bat zeukala, eta orduan, kamilaren gainean, maleta hori zegoen, eta ikutzen nuen, eta orduan, uste nuen bera zela, eta hor estanda egin nuen, ez? Estanda egin, ordura arte, saiatu nintzen, ez adierazpen handirik egiten, eta orduan momentu horretan estanda egin nuen, oiuka hasi nintzen, esaten buruak erre egiten zidala, eta laguntzeko, eta berare urduri jarri zen, tal kual, Guardia Zibilei kotxe bat eskatu ziren urgentea, eta kotxe batetan sartu ninduten, Guardia Zibilek nahi ninduten hospital militar batetara eraman, eta tipak ezetz. Un hospital zibil, tal cual, Juan Carlos I izan zen hospitalea, Madrileko hospitaletara, eta orduan hospital horretara eraman ninduten. Mediku arruntek ikusi ninduten, proba pilo bat egin zidaten, bidean ere goratzen dute estanda egin nuela berriro ere, eta oso oiuka hasi nintzen, eta han matado a mi madre, llama a mi casa, tal. Momentu horretan, estanda egin nuen berriro ere, eta amarenarekin, dena bota nuen, eta ikusten ninduten, proba bat egiten zidaten, denbora pilo bat eukin ninduten itxaroten, eta beraien ardura nagusia zen, que no tuviera traumatismo craneoencefálico, ez? Burua guztiz puztuta, tal, eta beraien ardura nagusia ez, que no tuviera un trauma, craneoencefálico, tal, orduan proba guztia bideratzen ziren, burua ondo egotea, nahiz eta puztutago, baina garezurrean arazorik ez izatea, orduan hortan, kezi eskaner bat, kezi ez dakiz zer, eta eskaner hori oso garrantzitsua izan da gero denborakin, ez? Justo Juan Carlos I egin zidaten eskarren horretan, oso garrantzitsua izan da eskaner horri, eta kostatu zitzaigun denbora pilo bat emaitza horiek jasotzea, eta abokatuek jasotzea, eta etziguten eman naiz, eta hor oso argi eta garbi ikusten zen, buru osoa zegoela puztuta, bai alde guztietatik, 2 zentimetroko ubeldura, eta orduan ikusten zen, eta beraiek esaten zutena, Guardia Zibilek esaten zuten, nik kolpe bat eman nuela paretaren kontra, ez? Eta, karo, ezin da izan buru guztia puztutzea kolpe batekin, ez? Eta orduan, mediku forentziek eta esaten zuten, eskaner horrek deusestatzen zuela,
Guardia Zibilen teoria hori, ez? Eta orduan oso garrantzitsua da eskaren horren emaitza ere. Denbora guztian nerekin neuzkan Guardia Zibilak. Ez nituen ikusten, baina somatzen nituen. Me bazilaban, etortzen ziren belarria, eta, "Ka pasau, eta horrelako belarrira gauzatzak ezaten zizkiaten ospitalean, eta... Baina, karo, egoera izango zen tipo bat, aulki gurpildun aulki batetan ezerita, eta Guardia Zibilez inguratuta, eta imaginatzen dut paretaren kontra aukiko nindutela. Ezin inork ez ikusteko nola nengoen, baina bai instrukzioan, Juan Carlos I-ko medikuta horiek deklaratu zuten. Eta oso esanguratsua izan zen profesional batena esan zuen, zeramatza ez dakizen bat urte, osasun gintzen eta ez zuela horrelako aurpegirik inoiz ikusi, ez? Así que, ostia, eta hori esan ziaten abokatuek, ostia, oso testigantza potentea izan zela, ez? Mediku batek hori izateak, no había bere bizitza profesionalean horrelako kasurik ez zuela inoiz izan, así que... Ba, karo, beraiek ere flipatuka zuten, baina, karo, Leonor Ladon de Guevara, Guardia Zibilak, tal, karo, aber nor ausartzen da nor aurpegia, o ahoa irekitzera, ez? Gainera, euskaldun batekin hor, imaginatzen dut, tentsioa kristona izango zela. Eta ni goratzen duena da, beraiek esaten ziatela golpe bat, no sé qué, un golpe, eta no, han sido muchos golpes. Un golpe, eta no han sido un golpe, han sido muchos golpes. Nik frase hori behin da berriz, eta beraiek un golpe. Naiz ez da jarriko, ez dakin norekin, ez dudalako, ez da momentua hor ez da jartzeko, baina un golpe, eta no, han sido muchos golpes, eta muchos golpes, eta muchos golpes. Muchos golpes, muchos golpes, muchos golpes, muchos golpes, muchos golpes. Eta esan beharra dago, mediku forentzia hori Leonor Ladron de Guevara ikaragarria dela, ez? Neri lagundu ninduen eta ospitalera eraman eta kotxe azkar bat eskatu Guardia Zibilei, baina bazegoen atxilotu pilo bat ere bertan, kalabozo horietan, eta bat bereziki burua puztu zitzaian ni bezala, baina atxekaldera, Juan Carlos Subijana beste gazteiztar bat, eta horri ez zion ospitalera eraman, baizik eta krema antiinflamatorioen bat eman zion, eta jarraitu zuten interrogatzen eta jarraitzen zuten galdezka, eta berak burua puztuta zeukan, esaten zuen berak estralarutar bat bezala ematen zuela, ez? Kopetatik atzekaldera dena puztuta, eta ala ere jarraitzen ziotela poltsa jartzen, kolpeak jaitzi zirela desente, baina poltsa eta jarraitzen ziotela hor torturatzen oraindikan. Eta nire kasuan, mediku forentzearen etikan egon nintzen bigarrengo aldiz, ja ninduten gehiago kolpatu, baina beste atxilotua jarraitu zituzten kolpatzen eta deklarazio poliziala egin zuten, eta prozesu luzeagoa izan zuten, ez? Nirekin bigarren egunean moztu zen, kartzelara eta ospitalera eramanez, baina beste atxilotuak, beste 3 egun gehiagotan egon ziren, 5 egunez egon ziren hor inkomunikatuta eta torturapean hor. Argazko eri, ospitala eta gero, komisaldegira berri utzuli, eta gero momentu batetan epaileak erabaki zuen kartzelara nijoala, ez? Oso kuriosoa da, eta epailearen aurretikan pasatu gabe, kartzelara bilaren egin duen, ez? Hori ez da inoiz gertatu, así que bidale egin nuen prisondegira, erizaindegira, inkomunikatua, lehenengo komunikatua, eta gero inkomunikatua. Baina kartzelara sartzen zaren momentuan, ingresos deitzen zaio zonalde bati, sarrera da, eta hor argazki bat egiten dizute, ez? Eta ni nabaritu nuen, paretaren kontra jarri nindutela, eta argazki bat atera zidatela. Eta nahiz ez ikusia, aurpegia egueldua izan, atera zidaten argazkia. Eta gero instrukzioan zehar, torturaren salaketa jarri genuen, eta instrukzio horretan zehar, epaiari komentatu nion, ez? Argazki bat atera zidatela, Soto el Realen, eta epaiak esan zuen, eskatuko dut, eta nik gainera esan nion, etzela gertuko, ez argazki hori, deuseztatuko zutela edo, eta oso proba hona zela, eta etzela gertuko, eta baiak esan zuen, nire lana eskatzea da, eta nik eskatuko dut, hasi kela zain nahi, eta agertzen bada ondo, eta ez bada agertzen, eta agertu zen. Eta orduan Soto del Realeko ingreso zen, zegoen argazki hori, gordeta zeukaten. Ni egon nintzen hilabetetan karnetik gabe, presondegian beti karneta badaukazu, eta ni nintzen denbora pilo bat karnetik gabez, eta argazki horrekin ez zidaten emango karnet bat, ez? Así que... Eta orduan epaiak eskatu, eta agertu zen argazki hori. Eta orduan, horrela egin zen famatua, ez? Epaiak zeukan argazki hori, gero abokatuek eskatu, eta prozesu lezu batean, azkenean agertzen da argazki hori, ez? Eta beti komentatu izan da, zergatikan instituzionez penitenziariazek gorde zuen argazki hori, ez? Oso kuriosoa.
Eta komentatu zen bere garaian, igual zerbait gertatzen baldin bat zitzaidan, imaginatu hil egiten nintzela erizaindegi barruan, edo derrameren bat, edo zer gauza gertatu ziteken, ez? Aurpegi horrekin, edo zer gauza gertatu, eta hiltzen baldin balintzen, beraiek bazeukaten proga, gizon hau horrela etorri da, eta Guardia Zibilak horrela utzi zigun, ez? Horrelako egoeran, así que... Ni epaitegitikan bueltatu nintzen, eta nengoen erizaindegian orain nengoen, komunikatuta nengoen ja, eta entzuten dituen oihuak, ez? Presoen oihuak, telebista zeuzkaten ziegan, eta jarri telebista denen artean oihukatzen, jarri telebista, Amerikara bere eratuta daude, eta denok oihuka, ez? Eta ni harrituta, ez dakiz hostia, nekien ze, nera matxan 5 egun guztiz galduta, nekien ze pasatu zen munduan, eta ezer. Eta orduan, justu egun horretan, epaiaren aurrean pasatu nintzen, eta dorre bikiena gertatu zen, eta hortikan aurrera, estatu batuetan, imaginatzen dut, Guantanamo dena, torturak, dena handikan hilabetetara, dena normalizatu zutela hor ja Amerikarrekor, torturaren inguruan ere. Onartzen dutela, tortura erabili zutela, eta Israelek ere legalizatu omen dauka torturatzea, eta orduan badaude estatu batzuk onartu dutela, torturak egiten dutela, baina estatu espainolean hori oraindikan ez da iritsi, eta oraindikan ez dute onartzen, ez? Kuriosoa da, ez? Pentsatzen baduzu, estatu batuarrek, Israelek, hainbat, Irlandak, Inglaterrak ere Irlandezen kontra berabili zuen, eta onartuta zeukaten, eta orduan zergatikan estatu espainolak ez duen onartzen, ez? Argi dago, Iraken edo hainbat lekutan torturatu dira, eta justo, estatu espainolan ez da torturatzen, hostia, ere zaila da, ez? Pertsona batek, pixka pentsatzen baldin badu, eta bueltan ematen baldin badio, hostia, igual, balitek ere, igual ez, estatu espainolan ere igual torturatu izana, ez? Eta nazio onuk esaten du, Amnistia Internazionalak esaten du, Euskal Herri mailan Tatek ere izan du urteetan zehar, tortura aplikatzen dela, ez? Orduan, nik bizi izan nuen, eta argi eta garbi daukat, torturatu gaituztela, eta ez dugu gu bakarrik esaten, ez? Haizik eta onuk esaten du, Amnistia Internazionalek, hasi que ez duenak ikusi nahi, ez duelako ikusi nahi da. Jarri genuen salaketa bat Plaza Kastillan, oso instrukzio luzea izan zen, hor jarrera, hasierako jarrera, bai mediku forentziana, bai epaileana, oso ona izan zen, proba pilo bat eskatu zituzten, testigo pilo bat, gauza pilo bat, eta momentu batetan nahaztu egin zen, ez? Baina oso ondo zijoan, hasieran behintzat ni oso pozik nengoen, nola zijoan gauzekin. Eta momentu batetan, galdu nuen entzumena ere. Eta orduan, traumatismo kolpen ondorioz, entzumen pixkat galdu nuen ezkerreko belarrian, eta erak utzi nahi nuen lehenen eukala, eta orduan fabrikan urtero egiten ziguten entzumen proba bat, ez? Eta eskatu nion fabrikari, zeuzkaten informe mediko guztiak emateko epaileari. Eta eraman zizkioten, baina justo entzumen probak ez. Eta zuzendari medikuak zeuzkan bere ordenagailuan, eta orduan joan nintzen beraren gana, eta zanien, hau gertatu da, nire abokatuak esan dit, justo entzumen probak ez dizkio zutela bidali, eta berea zergatikan, eta hostia, egia da, entzumen probak nire dauzkat ordenagailuan, ez daude artxiboan, baizik eta. Orduan, inprimitzen dizkizut eta ematen dizkizut, eta sinatu zuen, jarri zuen data eta kual, eta nik pasan izkion abokatuari, abokatuak epaileari, eta epailea eta fiskaltza zerretu egin ziren. Nik faltsifikatu nituela proba horiek, beraiek eskatu zutela medikuari, eta orduan ni faltsifikatu nituela. Eta orduan eraman zuten polizia fabrikara, ordenagailuetara, zerbitzu mediko zuzendarien ordenagailuetara, eta ezin izan zen frogatu, han inprimitu zirenik edo ez. Poliziak esan zuen, ez zegoela jakiterik, noiz, eta egia ote zen edo ez, handikan. Eraman zuten zuzendari medikoa bitan eraman dugu deklaratzera, eta tipak esan zuen ez berak eman zizkidala, eta egia zela, baina ja dena bota zuten bera. Ni faltzutzaile bat nintzela, faltsifikatu nituela dokumentu mediko horiek, esaten nuen agizurra zela, erakunderekin kolaboratzen duela, tortura zalatzeagatik, eta nire kontra erori zen dena, eta orduan artxibatu egin zuten tortura kasua. Jarri genuen konstituzionalean, eta gero badaude bi konstituzionale, eta
eta beste epaitegi bat. Lehenengo bati joana, eta hau da eskaira bat ezela, ez? Egin behar dituzu pausu guztiak, ezin duzu bat saltatu, bestela, ez duzu zer eginik. Orduan, egin genituen pausu guztiak, eta artxibatzen zuten, Guardia Zibilak esan zenuen ere salatuko ninduela, testimonio falso, salaketa, falsifikazio, hortan geratu zen ere, etzen ez gertatu horrekin. Baina joan ginen eskaloiak igotzen eta gero iritsi ginen Estrasburgora, ez? Giza eskubideen tribunalera ere salatu genuen eta hor ere artxibatu egin da. Kartelarena hori zen, famatu egin zen, ez? Leku guztietan eta estatuan ere famatu egin ninduen egia zen, baina ere la hostia da, famatu egitea kriston jipoia jaso izan dituzulako, ez zara, bakuna bat asmatu duzulako edo kriston arkitekto ona zarelako edo ez baizik eta izan da, kriston jipoia jaso duzulako, Guardia Zibilan partetikan, famatu egitea horregatik, kurioso ere, bakoitzari hori tokatzen zaigu eta niri hori tokatu zait, hasieran gogorra, nekien, zer zetorren ere komentatu zidaten, argazkia publikoa egin nahi zela eta oso argazki garrantzitsua zela eta orduan kriston lanketa gongo zela argazki horrekin eta orduan asumitu nuen edo onartu nuen egin behar zela eta gainera ados nengoen argazki hori zenbat eta gehiago atera hobeto zela, eta ni saiatu nintzen baziratik hori gertatu zen, hor dago argazkia eta publiko egin behar da, baina ez dit txikiago egin behar, ez? Nahiko txiki egin ninduten Guardia Zibilek torturatzen ninduten bitartean, baina argazkiak buelta eman behar diogu eta indarra hartu behar dut, ez? Argazki horrekin eta publiko eta periodista eta alden guztiekin egon eta kaleratu eta ikusi daia mundu osoan. Interneten ere horre kriston buelta pila eman zituen eta orduan hor dago gogorra zela, baina onartua daukat eta niri hori tokatu zaidala argazki hori eta hori eramango dugu bukaeraraino, onartzen duten eraino, ez? Euskal Herrian torturatu egin zutela, milaka kasuetan, Goratzen dut, kartzela sartu nindutenean eta moduloan gure atxilotuen artean eta torturatuen artean terapiak egiten genuela. Eta nire kasuan hitz egitea pisuak entzen zigun, eta komentatzen genuen, niri hau egin diatea, hau lan esan zidaten, hau egin arazi zidaten, eta beste batek beste esperientzia eta orduan guztion artean terapiak egiten genuen. Beste pertsona batzuk umorea erabiltzen zuten ere, horren kontra buelta emateko, egoera horri ez, baina nire kasuan adibidez gehiago kontatzea izan da umorea erabiltzea baino ez. Kontatu behar dugu eta kontatuko dugu ez, ez daukagu aurrera egiten da, gogorra da, ez da erreza ez, psikologoen laguntza behar duzu, lagunen laguntza eta familiaren laguntza, eta ez da erreza horrelako trauma bat aurrera egitea, baina ni nire kasuan psikologen laguntza behar izan nuen, eta trauma badaukazu eta hori aurrera egitea ez da erreza, baina nik uste aurrera egin daitekela eta ez duzu ahazten ere, egia da hor daukazula, eta hor badaukazu, nunbaiten hor, ate hori hor daukazu, torturaren atea nunbaiten sartuta badago zure buruaren barruan, baina aurrera egin daiteke eta aurrera egingo dugu, hasike. Hoberena izango zen onartzea, ez? Onartzea ze gertatu zen, ez? Ze egin ziguten, ez niri bakarrik, ez? Eta nire kasu argazki dauka, baina ezken milaka eta milaka kasu izan dira euskaldunena torturatuak eta ez daukagu onarpenik, ez? Ez digute onartzen torturatuak izan garenik. Gezurteroa gara, gezurra esaten dugu, edo orduan onartzea, egia jakitea ze gertatu zen kasu bakoitzean. Norbaitek esatea, ez, kargudun Guardia Zibilaren ministro batek, presidente batek edo arduradun batek, ez, ardura daukan pertsona batek esatea, ostia,
aplikatu zen, tortura erabili genuen, inkomunikazioan, eta 8.000 pertsona torturatu genituen, 9.000 pertsona, edo ez dakigu zenbat. Ba hori lortzea garrantzitsua izango zen, ez? Nik ez dut ezer, onarpen handi bat, orokorra ondo gongo zen Euskal Herri mailan, eta ez dugu bizitza osoan torturatu egin dute. Eta beraiek badakite, torturatu egin dutela, eta guk ere badakigu. Baina ez dago onarpen publikorik, ez? Justizia, erreparazioa, jende asko izorratua dago, Azkenengo egin direna ikerketetan eta jendea gaizki dago, burutikan, arazoa dauzka, antsiedade arazoa dauzka, gogoratzen dute, guztia, orduan psikologikoki jendeak arazoa dauzka. Milaka pertsona horien artean, arazo duen pertsona daude, eta orduan erreparazio bat ere, igual medioa jarri beharko dira, ikerketaren bat egin beharko zen, onarpena, egia, justizia, hor daude hitz potolo asko, ez, oraindik ez dauzkagu onartuak, ez, eskubide horiek, eta orduan hori ondo gongo zen. Izan gabea ere ulertu behar hartu sekretoa osto biluztu, ez urbatian nahastu egia hori, ez da maitagarri. Zeu egia ez baita entzungarri. Laster nau zutziko haizeak eskutsmoa dakati, aldean ez daukat esan gabeko arrazoia, baizik argi printza batzuk etxian sartu nahian dabiltza zeure etxian.